Eider Mendoza, Ego Euskal Herritik nola begiratzen diozue ez egonkortasun horri duela zenbait egun, Imanol Parabelez lehendakariak berak aipatu zuen, kezka iturria zela Euskal Autonomia Erkidegoaren zat, Gipuzkoatik ere kezka duzue, ikusi ze Frantzian kausa dela oraingoz. Bueno, egia da guk kezka handiz ikusten degula Frantziako estatuan gertatzen ari dena. Kezka handiz izan ere, guk ere herri bezala duela oso gutxi arte esaten genuen, mundua transizio betean zegoela, hor ditugun 3 transizio nagusiak, bai demografikoa, bai soziala eta baita ere industriala, energetikoa eta hain dira handiak, momentu horretan nun gauzak asko aldatzen ari dira, oso denbora gutxian hori nahikoa ez balitz, egoera geopolitikoa beldurgarria daukagu, ez? Autoritarismoa, populismoa horrek erabat eragiten du herrigintzan eta herri politiketan. Eta ikusten denean, hain gertu halakoa gertatzen diralak noski kezkatzen gaituela. Izan ere, egoera hauek nun ziurgabetasuna hain hedatua dagoen eta jendeak beldurrez bizi duen etorkizuna, teleberri besterik ez dago gauetan, ikusteko munduan ze gertatzen ari dan, naiz eta guk egoera sendoa eduki, kasu honetan Gipuzkoaz ari naiz hitz egiten, baina herri bezala ere guk erakunde sistema sendoa daukagu, ekonomia sendo dago, gizartea ere sendo dago, noski honek guztiak eragin egiten digu. Eta eragiten digun heinean kezka sortzen digu. Guk uste dugu beti ahaldegunetik, eta hau nik erakunde bezala hitz egiten dut, eta herri politiketatik edo herrigintzatik, guk herri bezala ere ekarpen bat egin behar diogu ziurgabetasun egoera honen aurrean, jendeak konfiantza eduki dezan bere bizitza proiektuak eta enpresa proiektuak ere aurrera eraman ditzan. Hori da guk ere eskaini behar deguna erakundetatik. Guk noski ditugu aldarrikapenak herri bezala, eta ditugu aldarrikapenak alderdi politiko gisa, nik hemen Eusko Alderdi Jeltzale bezala hitz egiten dut, ikusten dugu munduan ze gertatzen ari dan, eta ikusten dugu ere gauzak oso azkar eta ari direla aldatzen, eta guk erakundetatik eskaini behar diegu konfiantza eta eskaini behar digu egonkortasuna. Honek eragiten duelako. Aurrekontuak ezin ditu egin Miarritz bezalako erakunde batek, eta enpresaia honek ere eragin egiten die. Guk erakunde batetik, eta familiek eta enpresek gauza bera egin behar dute, egiten dugu, ikuspegi bat luzera begira, ikuspegi bat erdira begira, eta ikuspegi bat oso azkarra, ez? Jendeak egin behar ditu planifikatu bere bizitza eta bere enpresa proiektuak. Eta honek, ez egonkortasun hain larri honek ez du inondik inora ere laguntzen. Geu ere atzo gauean, ohera sartu ginenean, ni ohera oso goiz sartu nintzen, da oraindik enekin Frantziako estatuak ze erabaki hartu behar zuen. Gaur goizean esnatzerakoan jakin dut, ez? Nik ere bai. Hoxe, goiz sartzen gera ohera. Baina egie da, noski honek eragiten duela zuzenean gizartean, ekonomian eta gutako bakoitzaren bizitza. Bai, bereziki Frantzia zuen partaidea handia baita, Euskal Autonomia Erkidegoarentzat, Gipuzkoako industriarentzat bereziki bezero nagusienetakoa da, eta hortan da kezka, ez da? Alde batetik herri bezala kezkatzen gaitu, noski iparraldean gertatzen dena. Asko kezkatzen gaitu horrek, bide bat daukagulako oraindik egiteko oso luzea eta kezkatzen gaitu horrek, eta gero noski merkatu gisa ere. Merkatu gisa, gu ditugun merkatu nagusiak momentu honetan dira Erresuma Batua, dira Alemania eta dira Frantzia, eta noski jakinda ere, ze gertatzen ari da munduan Alemanian daukaten egoera, Frantziak ere bilakaera bera baldin badu, honek eragiten du gure ekonomian. Orduan, gure kezka da, bat geopolitikarena eta nola populismoak eta eragiten duen, eta hau ere hori da, alegia, pertsona batek, arduradun politiko batek, egoera baten aurrean hartu behar ditu erabakiak. Eta batzutan hartu behar ditu, batzutan ez, hartu behar ditu erabaki ausartak, izan ere bere erabakien menpe dagoelako herri baten bilakaera. Eta hori egiteko ez du egin behar berak alde bakartasunez, alegia berak bakarrik, baizik eta horiek aurrera eramateko eskatzen duena da lan handi bat, hain justu konplizidadeak bilatzeko eta elkarlana bilatzeko. Erronkak direlako hain handiak, batek bakarrik ezin duela egin. Eta horretarako behar ditu konpliziak eta behar ditu lagunak bide hori egiteko. Hoxe da hain justu gu Gipuzkoako Foru Aldundi bezala ere, azkeneko urtetan horretan inplikatu gera asko apaltasunetik esanez. Itsasoan urak oso handi dire, olatuak dira handiak, gainera haizea oso zakar dator, hau geu bakarrik ezin dugu egin, inondik inora hau egin behar dugu, traineruan
arraunlari asko gehituz eta danok arraun egiten norabide batean, ez? Eta hortaz, herrigintzak ere eskatzen ditu politika egiteko modu berriak, herritarrekin eta gainontzekoekin elkarlanean. Euskal Autonomia Erkidegoan autonomia zabala duzue jadanik, baina orain estatutuz berria aldarrikatzen duzue autogobernu gehiago izateko, baina zergatik zehatz, zer egiteko eta biztanda politika aipatzen dugula, baina adibide konkretuak emanez, zergatik Euskadik behar du estatutuz berria, zergatik aldarrikatzen duzu hori. Gure aldarrikapena, aipatu duzu alderdiak 150 urte betiko dituela aurki, gure alderdia sortu zen, ideologia propio bat daukalako, eta sortu zen herri libre bat osatzeko, pertsona librez osatutakoa, eta guk aldarrikapen horrekin jarraitzen dugu. Nik hemen askotan, jakinda hemen gaudela, eta ni batzutan ere nire senarrarekin ariketa hori egiten dut, ez dalako hegoaldekoa, ez, eta familia ere kanpokoa duelako, eta orduan nik azaltzen diodana da, guk gaur egun daukagun estatutua, estatu politikoa, duela 56 urte hitzartutakoa, oraindik ez da bete. Guk oraindik betetzeke daukagu. Propioa dugun estatuto politikoa, Gernikakoa, ez? Duela 56 urte bete zan hori, edo adostu zan hori, eta onartu zan hori, lege bat da, eta betetzeke dago. Betetzeke dago, Espainiako estatuak ez duelako borondaterik izan hori betetzeko. Ze falta da oraindik? Falta dira 16 eskumen eskualdatzeko. 16 dira. Momentu honetan horiekin gabiltza, Eusko Jaurlaritza, Maria Ubarretxena sailburua buru dela, 16 eskuduntza horiek negoziatzen ari da Espainiako gobernuarekin, eta urte amaiera baino lehen gauzatu beharko diratekenak. Ez da, 15 eskumen daude, momentu honetan jasota, 16 bat aireportuena hori nunbait adostua dago, baino letra txikiarekin dabiltza, hainbeste urte eta gero horiek betetzeke daude. Guk ibilbide luze bat egin dugu. Izan ere, orain arte, eskumen horietako batzuk ere irabazten jungera denborarekin, irabazten edo gurekotzen, baina lortu ditugu, ez Espainiako gobernua borondate irmoa eduki duelako guri zor zaizkigun eskumen horiek geure egiteko, baizik eta estularri bat izan duen bakoitzean, Espainiako Kongresuan estutasuna sentitu den bakoitzean, eta Eusko Alderdi Jeltzalearen laguntza behar izan duenean, soilik momentu horretan eskualdatu du zerbait. Soilik momentu horietan. Eta geuk aldarrikatzen duguna da autogobernu maila handiagoa. Alegia guk herri bezala, lehen esaten nuen bezala, baditugu herrigintzan, herri politiketan, hainbat eta hainbat aspirazio handik betetzeke daudenak, legea onartzeke dago eta guk estatutu politiko berri bat eskatzen dugu. Baina estatutu politiko berri bat ere adostu genuen Eusko Legebiltzarrean adibidez. Eta hori negoziatuko zela, esan zitzaigun, eta Espainiako Kongresuan, garai hartan lider zirena, bai Alderdi Sozialistan eta bai Alderdi Popularraren ere, biek ezezkoa eman zioten. Ez genuen eztabaidatzeko aukerarik ere izan. Urte batzu pasatu dira eta guk aldarrikapen horiek izaten jarraitzen dugu herri bezala. Zergatik? Autogobernu maila handiagoa nahi dugu. Eta zergatik nahi dugu gehiago, konbentzituta gaudelako eta hor datua daude, datu zehatzak, nun gero eta autogobernu gehiago orduan eta ongizate maila handiagoa daukagun. Guke azaltzen dugunean, zein den egoera argazki bat egiten dugunean, adibidez, kasu honetan Gipuzkoarena, ez? Aldetzen dugu zein den egoera Gipuzkoan eta zein izan daiteken estatuan. Ikuspuntu guztietatik askoz ere inbertsio gehiago egiten da, gure erakundeetan, arriskuak hartuta, arrisku handiak hartuta, baina horren erantzukizun oso hartzen dugu, bai osasun gintzan, bai gizarte politiketan, bai etxebizitza politiketan, bai berrikuntzan egiten den inbertsioetan. Eta horrek ematen duena da, gaur egun daukagun argazkian, nun langabezia tasa 4,2 daukagun, etxebizitzan egiten den ahalegina, etxebizitza publikoetan egiten den ahalegina, estatuarekin alderatuta ez dauka kororerik, 7 aldiz gehiago egiten da hegoaldeko lurraldeetan, babes sozialerien ikuspegitik bikoitza da egiten den inbertsioa gure lurraldeetan, eta barne produktu gordinari dagokionez ere, aberastasun maila ere askoz ere handiagoa da. Aberastasun maila handiagoa eta horrek, eta gainera, berdintasun maila handia aukita. Ze guk askotan aipatzen dugu Gini indizea daukagu, horrek neurtzen ditu desberdinkeriak, eta Gini indizea gurean Gipuzkoan 23 puntutan daukagu, lurralde bakarra dago Europa guztien gure aurretik dagoena, eta da Eslovakia. Baina hori, berdintasun maila handi bat, egoera ekonomiko
on bat edukita. Horrek ez du esan nahi ez daukagunik arazorik. Badauzkagu eta dauzkagu erronka handiak, baina erronka horiek izaten jarraitzen dute estatuan eta egoera bai ekonomikoa eta bai soziala askoz ere hobea daukagu ezkortasunetik ez hitz egiteko, hobea daukagu gurean. Eta daukaguna da, herri bezala ere, anbizio handia gauzak hobetzen juteko. Eta hortaz, hori da gure aldarrikapenetako bat. Anbizioa aurrera egiteko, ongizatean, anbizioa aurrera egiteko, gure proiektu industrialetan, anbizioa aurrera egiteko lehiakortasunean eta bar, eta bar. Eta horretarako behar ditugu tresnak. Baditugu batzuk importanteak, ogasuna adibidez. Ogasuna da tresna ezinbesteko bat. Oso inpopularra zen, gu kontzertu ekonomikoa adibidez adostu genuenean, Kataluniak ez zuen halakorik nahi izan. Zergak eskatzea jendeari, ez da bat ere popularra. Baina horrekin gu daukagun tresna oso sendoa da. Eta horretan eragiten dugu. Ez dugu bakarrik zerga bilketa egiten, baizik eta erabiltzen dugu tresna ogasunarena eragiteko hainbat eta hainbat esparrotan. Orduan, anbizioa daukagu hobetzen juteko. Eta ez da gehiago ere luzatu nahi, honek askorako ematen du, eta niri adibidez batzar nagusietan eztabaidak edukitzen ditugunean, esaten dugu, gu daukagu anbizioa industria hobe bat edukitzeko, daukagu anbizioa punta-puntan egoten jarraitzeko, daukagu anbizioa gure herritarrei proiektu sendoak eskaintzeko, eta daukagu anbizioa herri bezala hazten jarraitzeko, eta horretarako behar dugu tresna gehiago. Berehala emango bizut hitza, baina galdera zehatza, estatutuz berri aldarrikatzea gauza bada, baina herritarren keztak ere aipatu dituzu, nagusiena edo nagusienetakoa etxe bizitzaren gaia, osasuna ere bai, garai hauetan, atzo berean, osasun mentalaren eguna zen, urriago zan gaude, gure inguruan ez dugu besterik entzuten, bularreko minbizi zenbat kasu, estatutuz berri batek hobeto erantzungo lioke gaur egun dagoen eta antolakuntzaren baino? Zalantzarik gabe, izan ere gaur egun daukagun autogobernu mailak edukidu eragin zuzena gure herriaren herrigintzan, herri politiketan, horrek edukidu ondorio bat gure herrian, gure herriak oinarri sendoak ditu, eta oinarri sendoak ditu, hain justu, jende askok ekarpen handia egin diolako. Horrek guk ez dugu erakundetatik bakarrik egin, baina eduki ditugu tresnak baliatu dutena, ekarpen handia egitea elkarrekin da. Tresnak dira autogobernu maila. Orduan, gero eta tresna sendoagoak, orduan eta hobeto, edo edukiko dugu gaitasuna gauzak hobeto egiteko. Errepidetan nik adibidez ipiniko dizut hemen adibide bat. Diputatua hemen dagoelarik, askotan esaten diot, gu igual ibiltzen gera, guk egin dugu inbertsio bat oso importantea, orain dela oso gutxi, tuneletan. Tunelak berritzen, ez? Zuk aipatu dezu ze aurrekontu daukan Gipuzkoako Foru Aldundiak, 1.000 euro eta piko milioiko aurrekontua dauka. Guk A15ko tunela berritzen, Gipuzkoa Nafarroarekin lotzen duten tunela berritzen eta eguneratzen Europako estandar berrietara 100 milioiko inbertsioa egin dugu. 100 milioi euroko inbertsioa, tunel horiek berritzen eta eguneratzen. Hori egiteko aukera izan dugu baliabide propio handia dauzkagulako. Europak, berak ezarri zituenez, arauak nola izan behartuten tunel horiek, bideratu ditu diruak estatuetara horiek egiten laguntzeko. Guri ez zaigu euro bakar bat ere etorri. Espainiako estatua jaso ditu, guk ez dugu euro bakar bat ere jaso. Baina guk eduki ditu baliabideak eta eduki duguna da erabakimena eta erabaki dugu hori egingo dugula, inbertsio hori egin beharra zegoela. Eta horrela gainotzekoetan, gu gure errepideetan daukagu eskumen osoa eta inbertsio handiak eskatzen ditu, izan ere pasoko lurralde bat geralako, jende asko ibilgailu asko pasatzen da, ez duena ezer ordaintzen, eta hori geuk eratu dugu, hain justu, edukitzeko sistema bat, iraunkorra izango dana, jasangarria, inbertsio asko eskatzen duena, eta aldi berean, ahalbidetuko diguna erakundetatik, bestelako herri politikak ere egiten jarraitzeko. Mediterraneoan egona ez da honetan, eta kotxen ibiltzen ditzen, eta ni Felixi bialtzen ezkio mezu eta esaten dion. Gurean errepidek asko zera hobeto daude. Zergatik? Autogobernua daukagulako eta aldi beran ere erakunde sendoak, erabakimenak, eta hartzen dituztelako ere erabaki ausartak. Besteak beste, peaja jartzea ez da erabaki ausart bat. Oso inpopularra da, baina behar ditugu. Inbertsioak egin behar dialako eta eskatzen duelako gure herrian, mendiz inguratuta dagoen oso herri ederra daukagu, baina mendiz inguratuta baliabide asko eskatzen ditu eta erabiltzen duena korrendu egin beharra daukaz.
Arostegi Andereak egin duen aipamena eskertzen dut izan ere, guk ere ez daukagu herri perfektu bat. Eta guk ere oraindik gauza asko daukagu egiteko, baina Etxeleku jaunak ere esan duen kontu bati helduta, herri politiketan tresnak eukitzeak garrantzia handia dauka. Eta horren adibide bat jarriko dut, bai? Ogasuna hizpide hartuta. Hain justu, geuk ere gogoeta bat egiten degunean erakundean bertan, esanez, lehen aipatzen nuen hori, ez? Ziurgabetasuna, mundu asko aldatzen, zer egin behar dugu, gure industria sendoa da, baina etorkizunean zer gertatuko da gure herrian eta bar, hor guk egitasmo bat martxan jartzen dugu, etorkizunarek izenekoa, eta hor, elkarlanean oinarrituta, alegia, erakunde publikoak, ez bakarrik diputazioa, udalak, Eusko Jaurlaritza, eta bar, jartzen dugu dinamika bat, akademiarekin ere, unibertsitateekin, enpresekin, gizarte antolatuarekin, eta esaten dugu, etorkizuna nun dago, zertan gera onak, zertan posizionatu behar dugu gure lurraldea eta gure herria, ez? Eta ze ekarpen egin dezakegu. Hor ikusten dugu badaudela esparru batzuk nun Gipuzkoak gauza onak dituen, ekosistema oso bat, ez? Ona daukana. Eta horrek eraman gaitu adibidez kuantikalen alorrean posizionatzera. 3 ordenagailu kuantiko daude mundu guztian, 3. Donostian egongo da datorren astetik aurrera. 3. munduan 3 eta 1 Donostian dago. Ikaragarria da hori. Horrek esan nahi du ahalegin konpartitu bat egin degula hori horrela izan dadin. Mugikortasun inteligentea jasangarria. Hori ere etorkizuna da. Mobil zentroa jarri dugu martxan, eta Donostian dago, duela hilabete gutxi iriki dugu, eta mundu mailako automobil inguruko enpresa mailako lehenak ari dira testatzen. Horrelako adibide asko ipini ditzaket. Baina aldi berean guk ere badaukagu industria sare oso bat, eta horiei pizgarriak eman bertzezki. Alegia guk esan behar diegu enpresei ere, trebatu zaiteztet etorkizunera begira. Eta hor adibidez pizgarri fiskala jartzen ditugu. Edo egin itzazue inbertsioak ere berrikuntzan, ze ezin dugu konformatu gaur egun geranarekin, eta pizgarria jartzen dira, eta horiek ere Gipuzkoako Foru Aldundiak martxan jartzen ditu, ez? Eta hori egiten da hain justu entzun egiten dalako. Guk ere apaltasunetik aitortzen degulako, guk ez daukagula gaitasuna hori guztiai erantzuteko inundik inora, eta honek eskatzen dugula ahalegin konpartitu handi bat, eta hori egiten da entzutearekin eta elkarlanarekin. Eta tresnak ditugulako, tresnak pizgarria jartzeko enpresetan, tresnak enpresei laguntzeko tresnak unibertsitateetan adibidez trebatzeko jendea etorkizuneko esparru berrietan, hori guztiak dira tresnak badituguna eta horri esker, egiten dugu ibilbide bat prestatzen duena lurraldea etorkizunera begira. Orduan horregatik diot, gero eta tresna gehiago eta hobeto. Baina ogasunarena bai da zerbait bereizten gaituena, tresna ezinbesteko bat, aipatu dezu Perona jauna, eta nik ere eskertzen dizut, izan ere, ogasunak beti dauka ikuspegi bat, non zurruntasuna ikusten danez, ikusten duzu pertsona txiki bat betarroko batzukin dirua kontatzen, eta gu ez gaude horretarako. Gu baliabideak sortu behar ditugu zerbitzu publikoak eskaintzeko, baina batipat egin behar deguna da akonpainatu bai pertsonak eta bai enpresak etorkizuna ziurtatuta izan dezaten. Eta horretarako lagundu egin behar dugu. Tresna bada hori ere laguntzatu, sendoa. Estatutuz berrira itzuliz pixka bat beste gaiak sakondu baino lehen, gauza bat da aldarrikatzea, beste bat negoziazio bete-betean izatea, baina hor dago, eta galdera oso politikoa izango da, baina gaur berria Euskarazko egunkarian ikusten baitugu, Eneko Andueza, Aider Mendoza, Alderdi Sozialistaren idazkari nagusiak dio, aldebikotasuna abertzaleek ulertzen duten moduan, traba bat da akordioari begira. Ikusi ditugu, azken egun hauetan ere zenbait ikamika edo desadostasun, orduan galdera bikoitza da, alde batetik prozesu hori geldituko den edo bakarrik Bildurekin paktatuko ote den, eta bigarrena daukazuen egonkortasuna sozialistekin dituzuen aliantzekin, hori zalantzan dagoen, hemen bertan, Irunen, Donostian, Gipuzkoako Aldundian batzar nagusietan edo Eusko Jaurlaritzan Eusko Legebiltzarrean. Bi galdera luzatu dizkiazu, lehenengoari erantzunez, aldigia estatutu politikoaren negoziaketari dagokionez, eztabaida hori Eusko Legebiltzarrean gauzatuko da, eta guk demokrazian sinisten dugu, eta demokrazian sinisten dugun
enean askatasuna eman bertzaile herritarrei beraiek erabakitzeko zein den bere herriarentzat nahi duten etorkizuna. Eta hori adostuko dugu, horretarako adostasuna edo borondatea daukatenekin. Borondaterik ez daukatenek azalduko beharko dute zergatik ez dioten herriari hitza eman nahi. Bigarrenari dagokionez, guk halakorik ez dugu elikatuko. Nik gobernua momentu honetan Gipuzkoako Foru Aldundian hasi nuen alderdi sozialistarekin, jakinda idea politiko erabat desberdinak genituela, baina borondatea eduki genuen elkarrekin gobernatzeko, ulertzen genuelako ekarpena egin geniezaiokela gure lurraldeari eta gure herriari, nik harremanak asko zaindu ditut alderdi sozialistarekin gobernuan, asko zaindu ditut merezi duelako gobernu honek eta zaintzen jarraituko dut. Bestelakorik nahi baldin badu, kasu honetan beste bozeramaile batek edo bozeramaile batek berak azaldu beharko du zergatik nahi duen sestra. Edonola ere, nik berriro eutsiko diot horri alegia. Borondate irmoa daukat gobernu hau aurrera ateratzeko, asko daukagulako egiteko eta harremanak zaintzen jarraituko dut, orain arte egin dudan bezala elkarrekin gauzak ondo egiten ari geralako eta oraindik ere erronka handia dauzkagulako. Eta horiei aurre egiteko harreman sendoak behar ditugu baita ere gure artean. Aipatu dugu luze eta zabal, ez da putuz berria, orain elkargoa zuk hautetsi gisa eta Eusko Alderdi Jeltzaleko kide gisa. Nola ikusten duzu, azken urteetan izan den erakundetze hori, hemen Ipar Euskal Herrian, ze orain arte ez baizen Ipar Euskal Herririk. Bazen kulturalki, bazen guraldiaren mapan, bada batzuen buruan edo gogoan, baina administratiboki, ez genuen Ipar Euskal Herririk eta nola ikusten duzu urte labur horietan egin den bide hori? Urte gutxiren buruan egin den garapena, alegia erakundetzea gure herria bere konplexutasun guztiarekin, zorionez egiten ari da. Eta departamentu propioa edukitzearena ere oso aurrera pauso garrantzitsua da, ez? Nik leno esan da, ez? Hainbeste erakunde eukitzeak gauzak konplexuagoak egiten dituela. Eta errealitate bada. Ez da erreza edozer gauza negoziatu beharra izatea, kasuan Espainiako gobernuarekin, edo Eusko Jaurlaritzarekin, edo berdintzait errenderiko udalarekin. Bai, baina halakorik ez balin bada egiten alde bakartasunez egiten dituzu gauzak, eta ez dezu asmatzen. Hori etxe batean gertatzen den bezala da, ez? Etxe batean, gure etxean, sei lagun bizigea, eta nik ez esaten demokrazia da ni gure etxekoa, ze gure umek esango dizute ez nabilela egia esaten, baina etxe batean bezala, erakunde batean ere behar dezu talde bat, eta talde horrek ematen dizu sendotasunaz gain ematen dizuna da, iritzi desberdinak eta haiekin negoziatu beharra izateak ere gauzak hobeto ateratzea eramaten zaitu, ez. Eta erakundeekin gauza berbera gertatzen da. Negoziatu behar izateak eta iritziak partekatu behar izateak horrek ematen duna da, azkenean hobeto asmatzea ditugun erronketan. Zeuk esaten zenun, ez? Erronkak hain dira handiak, honek eskatzen duena da, erabaki ausartak hartzea. Agian zu daukazun ontziak merezi du. Ez da dena erakundea bakarrik, baizik eta erakunde horri ze funtzio ematen diozun, eta zertarako sortzen dan, eta zer daukan esku artean egiteko. Hori guztiak dira, gu ez gaude egoteko, gu erakundetan ez gaude egoteko, ez gaude denbora pasatzeko, gaude gauzak egiteko, eta erakundetik ere ekarpena egiteko, oso bizia dan herri batean, nun daukagun ekonomia oso sendo bat, bere bidea egiten duena, eta ari gure akonpainamendua eskaini behar diogu. Gizarte antolatu bat oso sendoa dana ere, eta ari ere akonpainamendu bat eman behar diogu. Guk erakunde bezala bakarrik gure aldetik ez daukagu gaitasunik hainbat gauza egiteko, inondik inora. Gizarte oso bizia daukagu, zorionez. Baina behar ditugu euki bizio konpartituak, euki behar dugu borondatea elkarrekin egiteko bidea, euki behar dugu ere ausardia erabakiak hartzeko batzutan ez direnean popularrak ere, eta behar ditugu ere norabideak, lidergoa behar izaten da. Orduan, erakundeak ez dira edukiontzi batzuk, erakundeak dira bizi handia daukatenak, eskaini behar dutenak akonpainamendua, eskaini behar dutena estrategia, eta eskaini behar dutena ibilbide horri bat ere danok elkarrekin asmatzeko. Bakoitza bere aldetik joeten balin bada jai daukagu. Eta hor, adibidez, aste honetan bertan egon gera Oronan, ez? Oronan. Gero ere Gipuzkoarrak gera gehan bezalakoak. Eta
Eta geuk ere eukitzen ditugu batzutan gure konplexuak. Hau hobeto saltzen dute behaien burua. Eta nik insistitzen dut sinistu egin beharra daukagu. Ez? Orona bat Hernanin dagoena. Prentsaurreko bat ematen du, adierazteko 150 lanpostu sortuko dituela, 60 milioi euroko inbertsio bat egitera doala, bera bakarrik kooperatiba bezala, alegia inori ezer eskatu gabe, 60.000 metro karratu berri hartuko dituela, horrek eskatzen duna da, urte eta urtetako lan asko. Horiek guztiak ez dira kasualidadea, ez? Eta erabaki ausartak ere, zorionez. Orduan, hau zergatik esaten dut? Daukagulako herri bat oso bizia, eta behar ditugulako erakundeak oso biziak erabakiak hartzen dituztenak. Erabakiak hartzen dituztenak eta eskaintzen dutenak hori akonpainamendu bat eta lidergo bat daukatenak ere etorkizunera begira. Eta bidean galdu egin naiz, baina sinistu beharra daukagu, alegia. Lasaizenek aldera gehiago. Ez, baina akordatu naiz. Oraindik gehiago, akordatu naiz. Ez, esan nahi nuena zan eta askotan insistitzen dut. Hau guztia ez da kasualidadea. Geranak jende asko eta asko lan asko egin duelakoa. Eta etorkizunean zerbait nahi badegu izan, lan asko eskatzen du horrek. Lan asko eta lan ona eta elkarlana. Aktualitatean ere asko aipatzen da Frantziaren zorra, Frantziak daukan zorra 3.000 eta 355.000 milioi euro, 3.345 miliar d'euro. Hori beraz Frantziari dagokionez, eta beste erakundeak begiratuz Gipuzkoan, ez dakit horrelako gairik ere daukazuen, edo ein horretaren dagoen, Eusko Jaurlaritzaren zenbakia ere... Bai, nik badauket datua eta saiatu behar naiz bilatzen segia esan memoria, ez da bet, oso ona nahi nuke hobea aukitzea, baina eta... Ongi zozi klubera, zenik ere nahi dazuz daukat. Hori da, esperientzia akumulatzen ari gerala, urteak. Bai, bizkorra bezea da. Bueno, zin dago. A ber, guk Gipuzkoako Foru Aldundian daukagun zorpetze maila oso bajua da. 340 milioi eurokoa da, gutxi gora bera. 1.200 milioi euroko aurrekontua urtero, eta 341 milioiko zorpetze maila daukagu oso maila bajua da. Oso osasun sendoa dauka gure erakundeak zorionez, apostuak egitea aparte ere, zaindu degulako gure erakundea, baldin eta momenturen batean, oraindik ere olatuak handiagoa baldin badira, eukitzeko ahalmena ere, akonpainamendu hori emateko bai familiei eta bai enpresei. Guk bai egin izan deguna da azkeneko urteetan erabaki ziklikoak hartu. Gu adibidez, azkena zorpetu ginen COVID-aren garaian, krisi betean egon ginen, eta momentu horretan zorpetzea igo genuen, uste momentu horretan iritsi ginela 541 milioira gutxi gora bera, bai, eta geroztik krisi hori gaindituta ere zorpetze maila jaisten jungera. Alegia, egin ditugu inbertsioak eta aldi berean ere etxea zaindu egin dugu. Baina nik adibide bat ipini nahi dut ere, COVID-a aipatu dudala. Guk COVID-aren garaien jakinda gure eskumen handienetako bat dela ogasuna aipatu dut eta aldi berean ere zaintza, eta gure aurrekontuen ia erdia zaintzara bideratuta dagoela, dira pertsona nagusiak, dira dependentzia egoeran daudenak, dira baita ere biolentziaen biktima diren emakumeak, eta dira ere adin txikikoak, gero eta gehiago hartzen dituela Gipuzkoako Foru Aldundiak, momentu honetan ia 900 adin txikiko dauzkagu gure tutelapean, bai? Momentu horretan, COVID-aren garaian geneukan egoera oso konplexu bat mundu mailan. Batipat geneukan azan beldurra, zer dator eta zer dago. Baina guk ere erakunde bezala hartu genituen bi erabaki. Alde batetik noski gure baliabide guztiak pertsona bakarrik gure egoitzetan bizi ziren lagunei behar ziren baliabide guztiak eskaintzeko haiek ondo zaintzeko, zeudelako gaixotasunaren aurrean, momentu hartan genekienarekin, pertsona zaurgarrienak gaixotasunaren aurrean zeuden gure baliabidetan, eta gainera elkarrekin bizi ziren justu ekidin beharrekoa. Eta orduan horretara bideratu behar izan genuen baliabide pila bat. Egoitza sistema guztia aldatzeko eta pertsona horiek zaintzeko. Adin nagusikoak zaintzeko. Eta hor, diru asko bideratu genuen. Aldi berean ekonomia gelditu egin zen, dendetako, enpresetako pertsianak itxi egin ziren, eta genozkan gure enpresak momentu horretan
Olaixe, likidezia faltan, asko eta asko. Likidezia faltan zergatik? Jarraitu behar zutelako ordainketak egiten, baina inork ez zion fakturarik ordaintzen. Eta orduan guk hartu genuen beste erabaki bat. Eta erabaki hori izan zen, arrisko handiko erabakia, baina uste genuen merezi zuela. Eta izan zen, enpresei esaten dieguna da. Atzeratu zuen ordainketak, Gipuzkoako Foru Aldundiari egiten zuen ordainketak alegia zergak, malgu izango gera, orain ordaindu beharrean, beranduago ordaindu horiek. Eta gu, Gipuzkoako Foru Aldundi bezala, zuei egin beharreko ordainketak, besteak beste, bezarenak aurreratu egingo dizkizuegu. Orduan, momentu baten nun guri etzitzaigun baliabiderik iristen, guk geneuzkanak bideratu genituen oso azkar enpresetara, autonomoetara eta familietara egoera horretan likidezia eukiz ezaten. Horrek eukizun inpaktu bat oso gordina. Garai hartan, hilabete batean adibidez gu 4 milioi euroko diru iturria bakarrik euki genituen. 4 milioi euro. Pentsatu zazue zer dan erakunde batentzat, ez? Gurea bezalako erakunde batentzat. 4 milioi euro bakarrik hartu genituen, normalean 400 milioitik gora jasotzen ditugunen hilabete batean. Gure dirua baliabideak gutxitu ziren asko, baina geneuzkan tresnak eta erabili egin genituen. Alegia, tresnak eukitzea ezinbestekoa da, baina tresna horiek erabili egin behar dira. Erakundeak esaten genuen, erabili egin behar dira. Zertarako, momentu kritikoetan, enpresei, autonomoei eta familiei laguntzeko, gure egoitzetan dauden lagunei merezi duten zaintza biderkatzeko eta horrekin ere diru asko, eta esateko zeuen ordainketak atzeratu. Noski horrek eukizuela inpaktu bat, baina merezi izan zuen. Merezi izan zuen zergatik, ze COVID-aren ondoren gu momentu hartan geuden errekorretan, ekonomia errekorretan geneukan, eta sinistuta gaude, COVID-aren ondoren ikusita zein izan dan bilakaera ekonomiarena, orain egoera, oraindik ere hobean gaudela krisi aurretik baino. Eta hori izan zen, tresna genituelako eta erabakiak hartu zialako erakundetik. Horrek inpaktu oso zuzena izan zuen. Idea bat egiteko momentu honetan ikusita mundua nola dagoen, gure enpresak sendo daude. Salmentak 2,3 egin dute gora. Jakinda gure merkatu nagusiak direla. Erresuma Batua dela Alemania, dagoen bezala, eta dela Frantzia, dagoen bezala. Orduan, azkeneko 8 hilabetetan gure enpresen salmentak 2,3 egin dute gora. Lehenengo 6 hilabetetan 2,1. Orduan, hobetu egin ditugu baita ere azkeneko hilabetetan. Orduan, zuhurtzia handiz ari gera jarraitzen, gurea ez delako irla bat eta noski honek eragingo digulako, baina konportamendua ekonomiarena momentu honetan ona da eta langabezia tasa jaisten naiz egu 4,1 daukagu. Orain daukagu kezka nagusia da, ez daukagula jenderik lanerako. Pasagera langabezia kezka izatetik, langile falta kezka izatera. Hori adibide bezala, ez da? Eta ausardia hori etzen nerea izan, ausardia hori eukizenean ogasunetik hori egiteko, eta noski gure ekipoak akonpainatu zuen, garai hartan ni gobernantzan egoen, bozeramalea nintzen, eta Javi Larrañaga zegoen diputatu bezala ekonomian, orduan ekonomian eta Jokin Perona zegoen ogasunean, Markel Olano zen diputatu nagusia, eta talde osoak horri jarraitu zion, uste genuelako merezi zuela eta egin behar genuela inbertsio hori ere, eta zorionez ikusi dugu horrek lagundu izan zuela krisi hori gainditzen. Hortaz, tresnak eta erabakiak. Hor dagoena da bizio konpartitu bat, ez? Guk egiten duguna da, guk alderdi politiko bat osatzen dugu, noski, eta gobernuan gaude, baina nahi dugu ere hurbilketa handiago bat egin eta elikatu. Azkenean, esaten genuen bezala, kanpotik datorren jendearena, geuk ere gure erakundeak ere elikatu behar ditugu, bestelako jakinduria daukaten pertsonekin. Kombinatu behar da politika, ezinbestekoa dana, eta hor erabakiak daude, herri ikuspegi bat, politikaria ezinbestekoa da, daukelako herri ikuspegia eta badakielako herrian nundi jun behar dan, eta erakundeak hartu behar ditulako erabaki batzuk, ez teknokrata baten bidetik baizik eta politiko batek hor dauka bere selloa, ez? Erabaki bat modu batekoa izan edo bestekoa izan, ez da gauza bera. Eta hortaz hor kombinazio badago eta aberastasuna ere badago, eta alde berean ere alderdiak aberastan joten gara.